Ez diotze enadeak, gogoango dezute noiz edo noiz, hor konpon. Ezin nik bakarrik jan nezake erein duten hazia. Iez egingo dut zorota landetatik etxetara. Egingo ditut tabe arteetan nere abiak. Haziko ditut umeak, erakatziko dioet non bizi. Urrengo urtean zebilela enadea ibai batean goitik bera eta beti gora ega, ikusi zituen alboko soroetan txori asko zareetan sarturik. Indarka irten nahi eta irten ezin da. Txori hoien artekoak ziran, ormatxori edo kurroiak, pintxoe, txirrizkila, amilotz, txepetx, birigarro, zozo, bular gorrita eskila zotzarrak. Ekusi ziradenean ala katibu, eta han zebilela enadea katea gabe, ezaten zuten negarrez. Ai, sinistu bagino enadeari, igarri zion zer gertazitekean. Egin bagenu horren esana, ez gina den ikusiko gaur esturatuzun honetan. Galdua gera bada, lehenaz gorde bideak hartu ez ginitulako. Ipuin honek esan nahi digu, ez degula izan behar buru iritzikoak. Hartu behar direla jakintzuen zuzen bide edo konseju honak. Ezpa ere, gogoan degula noiz edo noiz, eta egingo degula negar, katea eta saretzarrak urratu ezin ditugunean. Izan bada horrez begiratua, etorri ez didin gero damua.